no planet blah. Blah, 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 blah. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Hasi dugu ofizialki Kinkaren 3. denboraldia eta ikasturte honetan ere alboan nahi zaitugu. Martxan jartzerako baina ohitura galdu gabe azken asteotako albiste nagusiak. Natura leheneratzeko neurriak eskatu dizkiote Jaurlaritzari 27 talde ekologizetako ekintzaileek. Dei egin diote Europako Batasunaren natura lehengoratzeko legeak eskatzen dituen aparteko politika guztiak ezartzeko. Espainiako gobernuak bere lehengoratze plana onartu arte itxaron gabe. Radales prest agertu da HTaren inguruan etxegarairekin ados jartzeko. Trenbideak berritzearen aldeko jarrera dauka Euskal Hirigune elkargoak. Eta hori errespetatzen duela esan du Jaurlaritzako lehendakariak. Bestalde, Maria Txibite Nafarroako presidenteak aurrera pausoak eskatu dizkio Sánchezi eskumenen transferentzian eta HTerako inbertsioetan. 2025etik aurrera autokutsagarrienak ezingo dira iparraldeko kostaldeko 11 herritara sartu. Europatik ezarritako araua bete behar dute 150.000 gorako aglomerazioek. Euskal Hirigune elkargoak 11 herriko eremu bat hautatu du, Tarnos eta Hendaia arteko herriek osatua. Munduan geroz eta urgeza gutxiago dago eskuragarri, munduko meteorologia erakundearen arabera. Urtean hilabete batez 3.600 milioi lagunek baino gehiagok ez daukate gutxieneko urgezarik. 2050ean 5.000 milioi izan daitezkela esan du erakundeak. COP28ko helburuak ez dira beteko energia berriztagarriak egungo erritmoan edatuz gero. Energiaren nazioarteko agentziak egin du ohartarazpena. Iragarri du ekoizpena ahalmena 2,7 handituko dela 2022koaren aldean. COP28an ahalmena hirukoizteko betebeharra hartu zen. Horiek aspaldiko partez albiste nagusiak eta jarraian eduki gehiago. 3. ikasturte honetan berrikuntza batzuekin gainera. Gaur Kinka podcastean, baso eskola eta hezkuntza ekosoziala, elkarren osagarri. Albiste gehiago Kinkaren buletinean. Eman izena berria.eus atarian eta jaso ingurumen gaiei buruzko azken albisten berri zure posta elektronikoan. Kinkatik Kinkara. Kaixo, Oli, aspaldiko, zer moduz? Kaixo, nagore, zema denbora, mikrofono aurrean jarri gabe. Baila betetxo batzuk, bai? Faltan sumatzen nuen jada, Tira, zer moduz joan dauda? Ba oso ondo, baina bai, joan da. Nahi baino lasterrago. Hori da. Eta, zer berri Kinkan, eman beharko dugu aldaketaren berri, ezta? Ba bai, izan ere badira batzuk. Bota ba, nagore, konta iguzu. Ba, 3. denboraldi honetatik aurrera, ohi baino gutxiago iraungo dute aleek, ataltxo gutxiago izango dituelako. Hemendik aurrera, albisteen atala, hiztegiaren atala eta erreportajearena soilik izango ditu saioak. Hau da, kontzentratuagoak izango dira, laburragoak, baina ez noski arinagoak, ezta? Hori da, baina horrez gain bada entzuleei kontatu behar diegun beste gauza bat ere. Emango diezu bonus trakaren berri? Noski, denboraldi honetan bonus traka ere izango dugu, eta zer den bonus traka, ohiko saioaz aparte argitaratuko dugun eduki gehigarri eta osagarri bat da. Zehazki, elkarrizketatuei egingo diegun galdera bat izango da. Galdera bera eta elkarrizketatu bakoitzaren erantzuna ere bai, jakina.
Gonbidatu guztiei galdera bera egingo diegu eta ondoren kinkaren atala argitaratu eta astebetera galdera horren erantzuna argitaratuko dugu. Horrela, denboraldia amaierarako hemendik pasa diren guztien erantzun bilduma izango dugu. Ondo hori da. Beraz, astearte batean kinkaren atala argitaratuko da eta hurrengo astean atal horren bonus traka. Eta horrela, beti, astez aste. Hori da. Eta kontu horiek guztiak alde batera utzita, zer terminorekin estreinatuko dugu 3. saioa. Egia esan agore gogotsunago gure hiztegi partikularra osatzen jarraitzeko. Albedo. Bale, ados, baina zer da edo nola definituko zenuke? Gainazal batek jasotzen duen argi kopurutik berriz islatzen duena da. Hau da, eguzki erradiazioaren isla? Bai, eta gainera isla hori ez da berdina gainazal guztietan. Ez? Eta hori zergatik? Gainazal argietan erradiazio hori gehiago islatzen delako ilunetan baino. Gainazal argiagoek beraz, albedo gehiago dute gainazal ilunagoe baino? Hori da, adibidez, izotza dagoen tokian, kasko polarrean eguzkiaren erradiazio hori gehiago islatzen da ozeanoan baino. Bai, adibide ona, horrekin ulertuta nago. Eta gainera hori beste gauza bat, albedoak lotura zuzena dauka klimaren erregulazioan. Igotzen bada, argiaren isla handitu egiten da, eta horrela temperatura jaitsi egiten da. Jaisten bada aldiz, izotza eta elurra urtzean adibidez, gainazalek energia gutxiago islatzen dute. Eta ondorioz, temperatura igo egiten da. Ea nagore. Eguzkiaren isla igotzen denean, temperatura jaitsi egiten da. Eta kontrara, eguzkiaren isla jaisten denean, temperatura igo egiten da. Hori da. Bale, primeran. Bada gauza berri bat ikasi duguna gaur ere. Ikastetxeak ikaslez eta irakaslez bete dira uda bukatzean. Atxeden hartu ondoren beste ikasturte bat hasi dute. Kinka saioak ere ekingo dio beste denboraldi bati. 3. bat du aurretik, eta horren hasieran horrekin lotura duen gai bat ekarri dugu. Baso eskolen goranzko joera eta hezkuntza edo begiratu ekosoziala. Ondorengo hau da premisa. Pandemiaz geroztik gorantz egin dute baso eskolen esperientziek. Gero eta gehiago dira hezkuntza eredu hori abian jartzen duten interes taldeak. Baina lantzen aldute hezkuntza edo begiratu ekosoziala. Galdera horri eta gehiagori erantzungo diegu gaur Kinka podcastean. Larraitz Altuna EHUko irakasle eta ikerlariarekin batera. Baso eskola eta hezkuntza ekosoziala. Begiratu ekosoziala eta baso eskola. Ohi bezala, terminoak lurreratzeari ekingo diogu. Larraitz Altuna. Esan beharko genuke baso eskolak edo baso eskolez hitz egin beharko genuk. Baina egia da, amankomunean badituzte hainbat elementu, definitzaileak izan daitezkenak, ez da? Eta definizio horretan, guk neurri batean helduleku bezala hartzen dugu haren jatorri historikoa, Europako iparraldean, eta gero edatzen joan da beste herrialde batzuetan zehar, eta baita ere Euskal Herrira iritsi da, ez da? Zentzurik xaloenean, zer da baso eskola bat? Basoan gauzatzen den eskola eredu bat. Zeinetan aurrak jolastu, ikertu eta ikasi egiten duten. Izan daiteke 0, 1, 2 urtetatik aurrera eta amaierarik edo adinik jarri gabeko beste muga jarrita. Baso eskola ez da soilik basoan edo mendian edo hondartzan garatzen den eskola eredu bat bere horretan. Definizio ertxirik emana izan ezpadu ere, xeatu ditu bereizgarriak diren eta baso eskola askotan errepikatzen eta erreplikatzen diren hainbat elementu. Elementu bereizgarritako bat da
aurrari aitortzen zaion autonomia eta ekimengaitasuna. Beste elementu bereizgarri bat da jolas librea. Jolas libreari egiten zaion aitortza eta ematen zaion tokia programazioan. Beste elementu bat izan daiteke baita ere arriskuaren kudeaketa. Zeinetan, baso eskola batean, arriskuak ez dira ekiditen bere horretan, baizik eta arriskuekin, bizitza arrisku ere bada, eta arriskuak kudeatzen erakusten edo ikasten den, eta horrek lotura dauka bai limiteekin, bai mugen ikaskuntzarekin eta baita ere autoridadearen figurarekin. Hor badaude elementu batzuk oso oinarrian amankomunak izan daitezkenak, bai Italiako iparraldeko Trentoko eskualdean aurkitzen duzun baso eskola batekin, edo Alemaniako beste zein baso eskolakin amankomunean aurkitzen dezaken elementuak. Hala ere, apunte bat egin du funtzionamendu eta hezkuntza ereduaren gainean. Baso eskolak izan daitezke osoak, hau da, baso eskola bat, da eskola bat zeinetan aurrak egunero eta edozein den eguraldia basora ateratzen diren, aire zabaleko espazioa da beraien testu inguru arruntena, eta hori nagusiki hemen garatu da aurrezkuntzan, eta gero badago, beste baso eskola eredu bat, badela eskola publiko edo itunpeko arrunt batean, zeinetan hezkuntza proiektu gisa txertatzen den baso eskola. Bizikidetzan, eskola eredu tradizionalago batekin. Eta hori izan daiteke edatu eta zabaldu eta orokortu daiteken eredua neurri batean askoz eta errazago txertatzen eta gorpuztu daitekelako, hezkuntza eredu arruntarekin eta orokortuarekin. Hezkuntza edo begiratu ekosoziala aldiz harago doan zerbait da, lanketa osagarri bat. Begiratu ekosoziala da perspektiba bat, zeinak aukera ematen digun, parez pare eta aurrez aurre dauzkagun erronka ekosozialak aurre egitea modu aktibo batean eta hezkuntzatik. Euskal Herriari begiratuta badaude aitzindari izan diren hainbat adibide. Horietako batzuk aipatu ditu EHUko irakasle eta ikerlariak. Esan genezake 2013tik aurrera ikusten direla ernamuina txiki batzuk. Eta 2015 inguruan martxan jartzen dira gutxi gorabehera denboran aldi berean Ozaetan, Arabako Ozaetan herri txikitxo batean, aurrezkuntzako baso eskola bat, eta Donostiako Uliamendian Bihotz-Inguru baso eskola. Eta gutxi gorabehera paraleloan bazegoen Kutxa Fundazioko ekogunearen baitan sail bat, baso eskolak hezkuntza arautura zabaldu nahi zuenak. Kutxako guneak abiatu zuen formakuntza eta prestakuntza prozesu bat, pilotaje bat, Gipuzkoako ikastetxeekin, baso eskolak aurrezkuntzan martxan jartzeko, pilotaje hori aurrera eraman ondoren, juntzan pixkatu hori zabaltzen. Aldi berean Bihotz-Inguru eta Ozaetak ere lan izugarria. Nik izan dezaket bereziki Bihotz-Inguruz, ni Bihotz-Inguru baso eskolako kide sortzailetako bat izan izenako. Hortikan lan izugarria egin izan da, baita ere, zabalpenean, ezagutzera ematen, argudiatzen, hasierak inoiz ez dira errazak ezaten, eta eszeptizismo handia zegoen, zalantza handia zeuden. Orain ja, pasa dira 10 urte, baina ezaguna da, esperientzia asko daude, barneratuago, onartuago daukagu, ez da, baina hasieretan ez zen hain erraza izan, eta egia da lan handia egin zela argudioak ematen eta frogatzen eredu honek bazeukala sustraia, bazeukala funtsa eta oso interesgarria eta oso eraldatzailea ere izan daitekeela. Pandemiatik gainera, goranzko joera nabarmena izan dute baso ikastetxeek. Baina ikusteko dago ea joera hori luzerako izango den edo pandemiaren marko horretan bakarrik kokatu behar den. 2020an iritsi zen pandemia eta lako batean aire zabala lotu zen osasunarekin.
airazabalean egin zitekeen edo zer ekimen zan osasungarria bilakatu zen, bai? Eta orduan fokoa jarri zen airezabaleko hizkuntzan eta baso eskoletan eta ikastetxe asko eta asko hor jarri zuten arreta. Ordutik askuntza handia bizi izan dute baso eskolek. Egia da, oraindikan ere ezin dugu esan hori izan den aldi bateko goraldi bat, gero urteak beste 3-4 urte pasa ondoren bera etor daitekeena, edo benetako behar bat sortu denik, ez da, hortikan. Izan ere, zein dira baso eskolen alderdi onuragarriak? Aurrari aitortzen zaion autonomia izugarria da. Ez da gauza bera aur bat kokatzea espazio itxi batean, fisikoki itxia da. Hemen hormak dituzu, hormak dira muga batzuk, muga fisikoak dira. Kokatzen garenean Airezabalean ez dago muga fisikorik, espazio irekiak dira. Aurrak dauka sekulako mugimendu askatasuna. Eta bereziki aurrezkuntzan mugimendua berezkoa du. Aurrak hazteko mugimendua behar du. Noski limiteak badaude, limiteak jarri behar dira. Baina limiteak jartzerako orduan, helduaren figurak garrantzi izugarri hartzen du. Ez da kanpoko elementu bat muga, bezala aktibatzen dena. Baizik eta hemen mugak jartzerako orduan, autoridadeak pisu handi hartzen du. Horrek zer eskatzen du aurra eta helduaren arteko harremanean, autoridadearen eraikuntza toki zentrala izatea. Askatasuna bai, mugimendu askatasuna, baina mugak ere bai. Eta ez bakarrik muga fisikoak, ez da? Gero baita ere sartzen dira muga bestelako mugak. Eta hor sartzen da individualizazioa eta pertsonalizazioa. Ratio asko txikiagoak eskatzen ditu. Beste elementu bat oso interesgarria, autorregulazioa. Natura bera da, testuinguru bat oso aberatza, oso aberatza, ez aurrari eskaintzen dio, aurrak momentu horretan bere gaitasun guztiak garatzeko behar dituen baliabide asko. Natura gainera, eskaintzen dizkizun baliabideak dira ez egituratuak, asko aberatsagoak eta aldi berean oso soilak. Orduan horrek piztu egiten du sormena eta piztu egiten du irudimena. Eta hori testuinguruak hori ahalbidetzen du, hori potentziatzen du, hori indartzen du. Hori dena lantzeak baina ez du esan nahi ikasleek jasotzen eta jorratzen dutenik hezkuntza ekosoziala, begiratu ekosoziala, edo bestela esan da lantzen dituztenik klima eta natura krisiari eta horren kontzientziari buruzko edukiak. Hain justu ere Espainiako LOMLOE legeak helburuen artean jarri du klima eta natura krisiaren aurkako jarrera bultzatuko duela ikasleengan. Bide horretatik pausoak eman dituzten Nafarroak eta EAEk. Ikastetxeek landu behar dituzten gaitasunen artean jaso baitituzten ikuspegi ekosozialari buruzkoak. Berri ona dela esan du gonbidatuak. Ikuspegi ekosozialari dagokionez, LOMLOE berri ona izan da. Begiratu ekosozialari aitortza egiten diolako eta begiratu ekosozialaren aitortzarekin batera baso eskola bera ere helduleku bat eduki dezakelako kurrikulum berrian, eta hori oso berri ona da. Ze orain arte baso eskolak neurri batean izan dira kurrikulunaz gaindiko zeozer. Kurrikulum dekretu berriarekin eta LOMLOEren legezko oinarri horrekin baso eskolak ainguratu daitezke kurrikulunean. Justifikazio osoa eduki dezake marko araui emaile berrian. Hain zuzen altuna ikertzen ari da baso eskolen eta hezkuntza edo begiratu ekosozialaren jarduna nola uztar daitezkeen. Jon Diaz kidearekin batera ari da horretan eta funtsa zein den azaldu du. Asmo nagusia da uztartzea, ikuspegi ekosoziala eta Airezabaleko hezkuntza oroar eta zehazki baso eskola. Uste dugu uztarketa horretatik biak indartu daitezkela eta oso aliantza
oparoa egin dezaketela hezkuntzaren ikuspegi eraldatzaile batian. Uztarketa horrek esan nahi du, batetik, baso eskolei dagokionez, naturaren kontzeptualizazioa problematizatzea, eta naturaren ikuspegi zabalago eta sakonago bat lantzea, eta hortikan naturarekiko konexio eta deskonexioen artean beste dinamika batzuk ekartzea, nolabait? Eta baita ere, baso eskolari jarraipen bat ematea. Baso eskola aurre hezkuntzan esan genezake hobeto edo okerrago, baina hartu duela bere tokia eta badagoela edatze prozesu batean. Eta ikusti besterik ez da behar, Gipuzkoan, 30 ikastetxetik gorak daukate martxan baso eskola proiektua eta beste asko zabaltzeko edo zerbait egiteko asmoarekin. Baso eskola zabaldu nahi baldin badago lehen hezkuntzan zehar edo bigarren hezkuntzan zehar, orduan sartzen gara kurrikulumarekin eta edukiekin eta programazioarekin. Bide horretan, begiratu ekosozialak, ikuspegi ekosozialak orain gainera, ikerketa profilari esker eta kurrikulum berriak bere baitan biltzen dituen beste hainbat elementuei esker, bide hori egin dezake askoz eta erresago. Eta bestetik, zer ematen dio baso eskolak ikuspegi ekosozialari? Testu inguru askoz eta egokiago bat, askoz eta motibagarriagoa. Dena den, testu inguru hori ez da hezkuntzaren arloan bakarrik kokatu behar. Marko horretatik kanpo ere landu beharreko begirada baita. Horregatik gaztetxoek naturarekin duten harremana, lotura zein den ulertzen saiatu da Altuna. Gero eta denbora gutxiago ematen dugu oro har. Espazio naturaletan, hezkuntzan ere, aurki genezake gero eta aur gehiago zeintzuek ez daukaten ohiturarik beraien familiekin espazio naturaletan denbora emateko. Horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du eskolak ere neurri batean ardura hori bereganatu behar duela, edo bereganatzen ari dela. Eskolari iristen zaio delegazioz, baina nolabait ardura berri bat, eta ardura berri hori lotuta dago, ikusten ari garelako, aurrasko ez dutela esperientziarik espazio naturalekin, ez direla ateratzen, gurasoak ez dituztela, familia askok ez dituztela aurrak eramaten, mendira edo basotera edo espazio naturaletara. Eta hor defizit bat, antzeman daiteke. Horrekin batera, ohartarazpen bat egin du. Baso eskoletara joaten diren ikasleak ez daude banaketatik salbu. Gure bizi molde eta ereduen eraginez, baso eskolara joaten diren aurrak ere ez daudela deskonexiotik salbu. Ez gaude, baina gu geu ere ez. Disoziazio batean bizi gara. Konektatzen gara naturarekin, baina deskonektatzen gara ere. Eta bata da bestea, elkarrekin doaz. Kontua da, askotan hori gulertzen dugula oso modu dikotomikoan, ez da? Konektatuta nago, eta orduan, konektatu baldiman nago, ez nago deskonektatuta. Baina ez da horrela. Ez da zerbait dikotomikoa, bartzik, eta zerbait gradazio batean, jar genezakeena, eta aurrekin ere zagartatzen da, balako batean, beraien zentzumendentatik, naturguneak desagertzen direnean, balako batean, dena balio du. Horregatik gogo eta honetara bideratu du arreta, natura nola ulertzen eta bizitzen dugun pentsatzera, eta askoren kasuan birpentsatzera. Larraitz Altuna. Balio du, asteburu bat, Maltara. Lasai asko. Ez bakarrik egiten duenak lasai egiten duelako, eta beste guztiek ere lasai asko ikusten dugulako hori. Eta hori ez dugu lotzen naturarekin. Zergatik? Agian natura ulertzen dugulako espazio fisiko gisa. Ez daukagu natur espazio batean egon beharrik gu ere natura garela aitortzeko. Arnesten duguna edo jaten duguna natura ere badelako, eta beraz natura ez litzateke izango zerbait gugandik kanpo dagoena, edo zerbait paisajistikoa, zerbait gure barruan eta kanpoan dagoena. Eta horrela ulertuta, erresago izan daiteke disoziazioak gainditzea eta integratzen jutea. Behintzat gure ikerketaren ikuspegitik, mugarria ez da inbeste naturareko konexioa, badela ere, baina ez da inbeste naturareko konexioa, baizik eta integrazioa.
orain kinka eraberrituan baita bonus traka ere. Urrengo asteartean Larraitz Altuna. Kinka, etorkizun bizigarriak irudikatzeko. Amaitu dugu, 3. denboraldiko lehen atala. Bai, eta laburragoa izan arren nagore gauza interesgarri askori buruz hitz egin dugu gaur ere. Albedoaz aritu gara adibidez hiztegian, eta erreportajean baso eskolez eta hezkuntza ekosozialaz hitz egin dugu Larraitz Altuna EHUko ikerlariarekin. Eta hoi bezala, kantu batekin agurtuko zaituztegu. Kinkaren hiztegia ez ezik playlista ere luzatzen eta luzatzen joateko, ezta? Hori da. Eta zer kanturekin amaituko dugu gaur? Gaurkoan Ines Osinagaren Dena aldatzen da kantuarekin. Dena aldatzen da nagore. Astebete barru izango duzue gure berri Kinkaren bonus track berezian. Eta 2 aste barru berriz gaurkoan bezala ohiko erritmoan. Berriaren klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcastean. Eta gogoratu entzule, hitzordu horiek egin ahal izateko beharrezkoa zaitugula beraz. Gustura entzuten bagaituzu, arpidetu buletinera ere eta egin berria laguna. Eskerrik asko Oli eta eskerrik asko Inez bestaldea zaueten guztioi ere. Eskerrik asko zuri nagore. Aldatzen da azalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera. Aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz. Den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak, ibiltariak bidea aldatu egiten du maiz. Dena aldatzen da beraz, ez horritu aldatzen banaiz. Dena aldatzen da. Jezeta ama mazarrak bisaiz. Dena aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Dena aldatzen da. Zergatik nire grina, nire herriaren memoria, nire jendearen mina. Bat aldatu zenak bihar, aldatzen segi bezala. Baraje urrunotan nire